Kaixo, eta ongi etorriak hementxe Gari Infernu izketan, eta hau da Scry Blogseko atal berri bat, kasu enten sontzigarrengo atalean gaude, eta gauza bat begiratuko dut ea dena ondo dagoen, primeran. Eta gaurkoan zer egingo dugu, gauza bakarra urrearekin trafikatuko dugu. Ez, badakizue urrea lortzeko egin genuela, orain dela atal batzuk aurrera, bestela izango duzue ikusgai, kanalean begiratzen baldin baduzue, hementxe egin genuen urrea biltzeko etxaldea, ez da? Hementxe, asmatzeiten bat ikusteko, Guillermo Hotel deitzen diote, hortxe. Eta hemen eroritzen joaten dira, pixkana, gutxi batzuk agertuko dira bengoan, ez? Epa! Bomba! Eta hemen jasotzen ditugu urre pipita batzuk. Eta hori da. Eta batzutan lingote handiak ere, ezta? Eta orduan behin demora batean bilduten jarraitu eskero, hainbat pipita lortuko genituzke. Eta urrezko espatekin eta hemen egin dudan gauzanekin, hemen erretzen da zuzenean, eta hemen honek pipita bat gehiago emango digu. Hau, espatazko lortzen direnean, hor jarri eta egiten joaten da, hemen pipita ugari ditugula ikusten da, eta baita ere urrezko lingoteak, beraz, orain pipita hauek lingotetan bihurtuko ditugu. Eta gore, hemen eta pipitak jartzeko, holaxe egiten dira lingoteak. Hemen kalkulatuan neukan behar dituen pipita guztiak 64 lingote egiteko, eta orain hortxe, 64, gehi 14, eta 7 hemen txutziko dituenak, horiek sobran ditugu eta orain, zer egingo dugu, lehena bizi dut, eta hau, eta ez dut beharko esarrez, gauza asko emango, haure ez dut behar, eta galletake fuera, eta olexe, aldan leku gehienarekin joango naiz, eta orain urrearekin tratu egingo dugu, hor bere garaian esiturik jarri genuen piglinarekin, ez da? Hori izan da, 1.16 sartu duten berrikuntzatako bat, eta printzipioz, hemen dago, ez dago, seporma, eta hemen dakagu piglina, eta orain, momentu etxean, pantailaren kolore aldatuko dut, niretzako, zuek berdin ikusiko duzue, primero, jarri egingo dut, eta orain pinglinari begira jarri eskero, eta urrea botatzen baldin badiogu, ikus dezakezue nola joaten den pinglina, ez da, urrearen bila, eta gauzak ematen joango zaizkigu, hau ere badago automatizatzea, baina kasu honetan ez dugu automatizatu egingo. Horre beste urre dauka, ez dakila zein hartu. Oso, no, primeran. Eta dena botako diot, hortxe, bere muturraren parean. Eta hemen jarriko dut, ematen digunena, hainbat objektu ezberdin eman dezake. Esate baterako arima arrea, aria, legarra, kraien obsidian hau, izan da berrikuntzetako bat, geziak ere bai, suaren kontrako edabea ere, eta honen beste hementxe itxarongo dugu, berak ematen joango zaizkigu, hau izango da gaurko kapituluaren erronka. Baita ere, gogoratu gamerontxia.eusen aurkituko dituzela bideojokoen inguruko berriak, analiziak, beste gameplay batzuk, eta euskaraz jolasteko beste bideo
bideojoko batzuen informazioa eta baita ere txapelketak eta gauza bereziak, beraz, adi egon, hortxe aurkituko gaituzu eta hemen jarraitzen dugu, pixkana piglinak emango dizkigun gauzak, obsidiana pixka bat, borrinezko pipitak, kuartzo abizala ere eman digu, adreio abizala ere, eta honen bestez, hementxea hariko gara tratuan, botila batur, ez dakit zenbat gauza ematen ditun guztira, ez nez goratzen, oraintxe bertan, baino tira. Eta hor ikusi daitezke baita ere egin genuen beste etxalde hori, ez da? Blazak lortzeko eta baite Wither eskeletonak ere, eskeleto betzak, horiekin hainbat material ezberdin, ai dio. Vale. Horrentxe bertan izorratu zizkit urrezko botak eta urrea duelako, baina tira. Baina burdinazkoa tira. Epa. Hore, jarri egingo dut, baina urrezko armadurarik eta ez dudanez, arazoa izan genezake orain bukaeran, hementxe, beraz, ez duelako eserrez, eta ingo dena da, bidea utzi, eta, oi ba. Bez? Eta oraintxe erakutsiko dizuet, hori da. Venga. Hori, ikusi izan alduzue, ze gertatzen den urrezko, ez baldin badu urrezko, ai, beha jantizkik botaki. Eskarrik asko botak lapurtzagatik, Lapurketa egin didazu. Adela. Mentxe, holaxe, bada espada ere, holaxe utziko dut, holaxe gehiago eman digun, burrinezko bota gehiago, hau. Bolak. Hainbat objeto ezberdin ematen dituzte, ez dakit dena da hemen lanean usten baldin badut, hortxe objektuak bertan geldituko diren edo ez. Beraz hemen itxarengo dugu, lasai. Urrezko tratu bereziak egiten. Hainbat objektu garrantzitsu ematen digu, adibidez legarra, badakizue, legarra eta lurrarekin nahaztuz gero, lur zikina egiten dela, eta gero aitzurarekin eman ezkero, berriro ere lurrean bidurtzen dela, eta horrekin Skyblockseko lurra bikoiztu dezakezue, ez da? Hori ikusi dugu aurreko atal batean. Negar ugari, beraz aprotxatuko dugu. Eta baita ere, eta baita ere legarra jarri eskero eta puskatu eskero, lortu dezake hainbat material ezberdin, geziak egiteko eta beste hainbat gauza. Zeak, esmeraldak lortzeko ere balioko liguketena. Beraz, dena ongi etorria. Aurreko batean, kameretik kanpo ere egon nintzen proba batzuk egiten eta egin nuen probazko burninezko granja bat eta hori hurrengo atal batean azalduko dizuet. Granja martxan dago eta lortu dut dagoeneko ondo funtzionatzea, bere arazoak izan dituen, beraz azalduko dizkizuet hori hurrengo atal batean. Eta hementxe, pixkana, jasotzen ari gara. Piglinak ematen diguna. Gure urrezko txerri lagunak, ez da? Herribo daiteko. Begiratu nola begiratzen dion urreari. Vale. A ver. Ditugu, gauza mordoa hementxe, hau dana eman digu oraingoz, ez dago gaizki. Ui, anatzen zuen urre gehiago, ditu dienez. Eta botako dizkiot batzuk gehiago. Hor urrunetikan blazak agertzen dira, zutzarrak. Hortxe gaitu, begira. Hau, amaitutakoan pasako gara eta egingo dugu garbiketatxo bat, ezta? Gast bat! Bueno,
Konekatoreko ez? Bai, aio. Gero arte, gaztak sortzen dira urrezko etxolan ez genuelako jarri teiaturik, baina ez du axola, ez dute asko molestatzen. Ez du arazo handik ematen, gainera arku honekin, Legolas izeneko arku honekin, gezi batekin, asmatzen duen, bitartez. Hortxe, Guillermo Tell, Legolas ez, Guillermo Tell. Urrian da kakeatzean, nire gola behirau, anatzean, Ui, aiba, zeizan da hori. Arima abiadura, sorginduko liburu bat eman aldegu. Hemen japurnizko botak dagoeneko jarreta ditugu, Bueno, ez dago gaizki. Eta zer moduz joan zaizue, udara, ondo espero. Eguzkia kremarekin hartuko zenuten ez da, garrantzitsua baita. Bestela, arazoak izan dezakegu. Pixkena, ez da gizan bat urre geratuko zaion. Ui, gutxi, ados. Espa ere... Holaxe... Vale, ja gutxi falta zaio. Erasotzeko. Hortxe. Eta horren bestez, egin ditugu gure txarri lagunarekin zeak, eta horrek ez du esatarako balio momentu honetan, beraz, martxa egingo dugu, daukagu guztia eramango dugu, eta ikusi zuen, urrea nola gastatzen, dirua bezala, ondo ez balen bada administratzen, erraz xautzen da, baina kasu honetan beharrezko material pila bat lortu dugu, beraz, ongeti horri izan da, buruarekin egindako xauketa, lehen abizilo egingo dut. Eta... Hemen txe. Hemen aurreko batzutan jarro nintzen egiten ere, hause, beraz. Eta honeko material badugu. Bilduta. Hau honekin... Legar pila bat lortu dut. Beraz, lurra bikoizteko aukera izango dut. Obsidian ere bai, garrantzitsua. Eta beharrezkoa izango dena, gezi espektralak ere. Zubolak, burnirezko hauek. Soberan izango ditu ala. Diamantezkoa egingo baitut. Eta nik esango nuke, balimana oker, nederita egiteko aukera dago, baina hori begiratu beharko nuke, uste dut hauekin egiten dela, ez balimana oker. Bestalde begiratuko dut. Eta alabada abisatuko izuet, eta liburua bere. Kuartzoa. Tapi hauek ere, baina hauek hemen txekorreko ditut. Hortxe, eta... Burniezkoa dira denak, ezta? Eta adun, hemen egin dudan mekanismo honek balio dit, goiko kutsa jartzen dut erre nahi dudana, kutsa honekin hemen gehitzen du, bukatzen den bakoitzeko ikusiko duzuen nola gehitzen den. Hortxe, eta pipitak emango dizko, gaur berez, hau automatizatu giltzen da, erretzen eta behin ertagola hemen jaso eta horrela pasa. Eta hainbat aldaketa txiki egin ditut, hemen ikusten dituzuen botoi hauek, aurreko atalean agertzen ziren golemak ekiditeko jarri dut. Beraz, hemen botoia dituen, botoiak, antortxak edo horrelako gauzak dituen, antortxakin ez dakit, seguru, baina badakit botoiekin eta olako objektuekin
ez direla ateratzen nahi, kontrolatzen dugu non nahi dugun ateratzea, eta hemen gaudana oneraino dago horrela jarta golemik ez agertzeko, eta printzipioz funtzionatuko luke, metxe, basertar maixua, gezi maixua, suarria, legarrarekin suarria lortu genezake, eta esmeraldak, baino hau baino traktu hobeak baditugu, benburnilezko, diamantezko galtzak, diamante kopuru honekin, diamante kopurenekin esmeralda kopuru honekin, eta hemen sorrinkeria botillak, eta gauza ezberdinak, lapis lazulia honerekin egiten baldin badu sorrinkeria maila, igual egingo dugula, igual gabe, egingo dugu, beste atal batean, aurrerago, ja, atal gutxi falta zaizkigu entera joan, eta dragoiari berekin, bere bizitzako borroka batekin, eta nor den gehiago jakin, eta ondoren hegalen bila joateko egingo dugun abentura. Bi horiek zuzenen izango dira, baina lehen da bizi dragoiaren kontra eta hegalak bilatzeko nire burua preparatu behar dut, guztiz ondo, erramienta egokiekin eta hori dena, eta hori pixkena egiten joango gara. Hemen mugagabea hori Legolaseri jarri diata da, eta honekin lortzen duguna da, mugagabea sorrinkeria honekin, gezi bat edukita, gezi hori ez dugu inoiz gastatzen, beraz, gezi infinituak ditugu. Eta hemen ikusi dezakezue, burnia lortzeko egin dudan estruktura, arkitektura fantasiosoarekin, eta hau egiteko nola egin behar den, oharretan jarriko dut link bat, ze hau ez da nire diseinua, hau kopiatu egin dut, gizue YouTubeen hainbat diseinu ezberdin topatu ditzakezuela, jende morduak eginda, eta niri hau gustatu zait, diseinu hau egin duen den enlasea esteka behian jarriko dut, oharretan, ikusteko, oso ondo azalduta dagoenez, bertan primeran ulertuko duzue, hau egin nuenean, tensioarekin egin nuen, zen badakizue erori eskero dena galtzeko arriskoa dagoela, beraz hemen kontu zubilin ditzen, baina orgoian golemak jaiotzeko tokia eginda dago, urarekin bidaltzen ditugu hemen, oraintxe bertan golem bat ari dela borrokan, bere bizitzarengatik borrokan, hemen sua jarta daukagu, campingeko sua, inglesezko camping fire, hor, eta behin hiltzen denean, onera ematen digu, bai burdinezko lingotea eta mitxoleta bakoitzak, bere zean. Eta hemen, operrekin, bakarrikan danak onera bidaltzen ditu. Eta gero, hemen azpian, zombia ikusten da, hor dagoela sartuta, trampilla batzun tartean eta trampilla batekin eutzita ies egin ez desan, eta zombia hau berezia da, bueno, bi arrazoin gatikan, zombia berezia bihurtu behar da, bi ereta hobeto esan da. Lehenengo era izango litzateke zombia berak eskuan objetu bat izatea, edozein objetu, badaukazue objetua zuek botatzen ibiltzea, adibidez edozein objetu, berak eskuan baldin badauka, zombi hori ez da hortik mugituko, ez da hilko bakarrik, bertan badakizue, urrutiratu eskero inguruko animaliak eta desagertu egiten dira, kasu honetan ez da etzen desagertuko, edo baita ere hemen honekin, izen etiketarekin, izen etiketa jarri eskero, izena jarri eskero, ja, betirako hortxek elituko litzateke. Eta hemen ikusten dira 3 OE eta 3 herritar, eta funtzionamentua erresa da. Zombiak herritarrak ikaratzen ditu, eta herritarrak ikaratzen direnean, hauek golem bat itetzen dute laguntza eske, eta golemak hau altura baten dagoenez eta botoiak jarreta ditudanez hemen inguru guzti honetan, nahiz eta han atzean ez den sortzen, nik esango nuke orduan goleman problema honekin zetorrela, eta hau hola jarreta arreglatuta dagoela, listo dagoela. Orduan golemak nola ezin du, beste inun jaio, angoian egindako trampan jaiotzen da, eta honekin zuzentzen dugu hemen urarekin eta tetxo batzukin, hemen bera, eta hemen txe hiltzen denean, hemen dizkigu burnia eta horrena. Eta honen funtzionamentua hemen inguruan gauden bitartean funtzionatuko luke, eta nuke 128 blokeko
erradio batean, beraz, hemen inguruan gauden bitartean, hori martxan izango genuke. Eta esan dudan moduan, hau egiteko esteka ohartan jarriko dut, beraz, hor begiratu, oso ondo azalduta dago. Gainera, bi bideo izango dira, bat izango da eraikuntza bera, eta bestea, 1.16.2an izan zituen aldaketa txiki batzuk, oetikan nola jeikitzen ziren herritarrek aldaketa txiki bat izan zutenez, konponketa txiki bat egin behar da, hor ondoan ikusten den trampatearekin, ez da, hor, eta bestaldean nebada jarreta, eta bideoan oso ondo azalduta dago, beraz, hor izango duzue. Eta honen bestez, gaurko atala hementxe utziko dugu, lehen da bizi, hemen hauek jasoko ditugu, dana aprobetxatzea aldera, eta hementxe baitugu kalabazak, meloizatiak, eta hemen ikusten duzue, niko esmeralda baitugula, behar dugun guztia egiteko, nik uste, baina bueno, bada espada ere, burniarekin, kalabazekin eta meloiekin tratuak egin da lortuko ditugu, baita ere azenario, badakizue, bakoitzak hainbat aukera ezberdin ematen dizkizue, ezta? Baina, kasu honetan, kalabaza eta meloiarekin ematen dizkute esmeralda gehienak, honek, gure baserritarrak. Hemen makileekin egitea daukagu eta makilak egiteko hemen bambuarekin eta egurrarekin eta hainbat aukera ezberdin ditugu. Hau, armadurak egiteko bakarrikan erabiltzen da, beraz hemen gastatu bakarrik egiten dugu, honekin kontuz. Eta hemen zombi haragia eta hainbat gauza ezberdinekin lortu dezakegu, eta hemen redstona, harrigorria, urrearekin ere lortu genezake, baina tira, burniarekin azkarrago da. Hemen burniarekin egin da, hainbat objektu lortuta, bene bai, burniarekin aukera ematen dugu, eta hemen liburuekin eta animal, eta listo. Honen bestez, gaurko atala hementxe utziko dugu, kasu honetan 8. atal magistral honetan, eta, bueno, haure, ja hemen dagoen ez aprotxatuz, hau ere gordeko dut, hementxe, eta horren bestez hementxe utziko dugu atala, pixkana bagoaz aurrera, eta zuekin izketan Gan Infernu, nire partez eskerrik asko hor izateagatikan, gogoratu baita ere gamerauntxia.eusen arkituko dituzuela bideojokoen berriak, analiziak, gameplayak, baita ere txapelketak eta bar, beraz, pasa eta ikusi zer daukagun zuei eskenita, eta honen bestez, besterik gabe, izanuntza, agur!